Askoko 6. domeka honetan. Gugan bizidan espirituaren itxaropena. Anai arraba maitiok. Gaurko evangelizioan, Jesusek zeo zer kontsolagarria esaten duzku. Maite nauanak nire berbak ordeko dau. Eta nire aitak maiteko dau. Eta bera gana etorri eta bertan biziko gara. Zein promesa ederra. Jangoikoa ez da gurrun, gure bihotzean bizi gure dau. Hauze da Paskuaren eta itxaropenaren jubilearen iragarki edo nagusie. Jangoikoa gugan egon gura dagoala. Gugan bizi, gure historiaren parte izan. Eta ez dator edo nola bakean ez dator. Nire bakeak usten zaituet, nire bakeak. Ez dizut munduaren ematen dagoen bezala. Jangoikoaren bakea. Eta jangoikoaren bakea desbardina da. Ez da arazorik ez izatearen oinarritzen. Bakarrik ez gagozelako ziurtasunean baizik. Espiritu Santoak aitak Jesusek izenean bialtzen gaituanak. Kontsolaten gaitu, gidatzen gaitu, maitatua gareala gogorazaten duzku. Eta batek jangoikoa bizi dela jakiten dagoanean ez dago amore emoten, dago itxaropena galtzen. Lehenengo irakurgaian, Kristino Alkartearen espiritu laguntzaz bereizten ikusten dugu. Kontua ez da kargak esartzea. Jangoikoak topo egitea, errastea baizik. Gaur egun beleiza harrera gune izatera deituta dago. Eta bertan espirituak putz egin eta barritu egiten dau. Hauze da, gure daia hauze da, geuri dagokinu egitea. Eta gure lizbarrutiko eleizak dino, komunidadea abegitxoak izan behar garala. Ateak zabalik, ez dugu ikusi behar nondik edo zelan edo nortzuk etorten dira. Bere desioa, komunidade moduan egotia dela, guk onartutzeko presa egon behar gara. Ez dago talde bat eta talde kontrakoa elizaren barrun. Elizaren listarrok talde berekoa garialako. Kristino itxaropena ez da igeza. Presentzia baizik. Jangoiko hemen dago gure artean, sartzen usten badeutzagu. Maite badugu, etorri eta geratu egiten da. Ziurtasun honek lagunda gaizala egunero. Jangoikoaren bizideku gara. Eta horrek dana aldatzen dau. Jainkoa guztiduna, hien artetik biztu dan gure jauna goresteko gogotzu ospatzen duguz. Egun pozgarri honek egiz oroigarri horretan ototzen duguna bete degula beti gure egintzetan. Jangoikoa zuzentzen gatxakoz berea guztiduntasuna gogorazoten dauan titulu betegaz. Jainkozko poderie ez da arbitrarioa baizik eta salbagarria. Berbiztutako kristongan bizi iturri barria. Otoitzak iraunkortozan orain grazia eskatzen dau Pasko gozoan. Ez da egoera emozionala bakarrik, leialtasun espirituala eskatzen dauan doaina baizik. Pasko poza espirituaren frutua da. Bizili dagoan kristogaz alkatzerik zehortzen dara. Episkotearen ondoren argia, amatu ezin dalako, jarraitzen dugu. Fedeari darion zuhurtasuna ez da, azalekoa zintzoa baizik. Edaitxura asko edo formazioa laitasune. Paskoak eraldatu bihotzetik sortzen dan ospakizuna baizik. Pasko osoa, Kristo biziaren ohoretan bizi da. Eta horrek orientazio dosologikoa eskatzen du. Liturgia berpiztuaren laudorio. Toloratze kintza bat da. Jangoikoak mundu barri. Dagoana, otoitzkondu, koherentzia, evangeliorako dei bategaz amaitzen da. Eta nahikoa berpiztu ospatzea. Beharrezkoa dan berpiztuak lez bizitzea hau da maitasun, justizia, adizkitze detxe eta itxaropen obiegaz. Igon begi jauna, gure otoitzak eta opari eskaintzak zure arrukeak garbiturik, zure maitasunen sakramentuak hobetu ospatu daiguzan. Otoitzaren lehen zati honek Kristina kulturaren funtsezko bi elementu baten dauz. Otoitza eta sakrifizioa. Igon, aditza jangoikoak onartuko kulturaren izkera biblikoa gogorazoten dau. Zerua eta lurra lotzen dauzan liturgiaren konazko movimentua adierazten dau. Sakrifizioaren eskaintza esamolde batez be, eukaristia sakrifiziori dagokio. Joanaren Paskoaren memorialeari, holan gure erreguak eraginkorrak eta atseginak egiten jako zaitari. Kristoren sakrifizioari loturik baitaude. Barne garbiteko, eskaera bat sartzen da.
ospatzen da misterioari duintasunez hurbiltzeko beharrezkoa dana. Erantzunkizuna ez da giza merezimenduan zamatzen, jaungoikoen ontasunean baizik. Haren grazia da gure ahalegina baino gehiago garbitzen dauana. Arazketa honek Eukaristiaren zentzun penitentziala eta eraldatzaile gogoratzen dau. Elikatu ez ezik garbitu eta jaungoikoagaz, eta nahi arrabakin bat egiteko prestaten gaituana. Pekatu eta eriotza ezeresturik, bera barritu dugu ondatu dagoan guztia. Eta beragan izan dugun barriro biziaren betea. Prefazionen zatian hau itxaropen garrasi bat ikusten dugu. Ezer ez dago behin betiko galdua. Ondamendirik ez da konpondu ezina. Pistolen poteriak ikutzen dagoanean. Gure bizitzari begi zorrotzez begiratzea gonbidatzen gaitu. Ez errukik edo bildurrik baizik eta Kristo gure pekatua eratzi eta ere maitasunegaz berregi daikelako ziurtasunetik. Paskoa bizitzera barrikuntza horreta edegitzea da mise. Miseria formatxarrak hartzen utziak, erremeinak bereko keriak etzipena, eta bizitza barriaren osotasunaren hartzea. Eleizaren eta pastoralen hori hartzuna beba dago, eleizalez kristogaz batera lan egin deitua gagoz. Pekatuak kaltetu dagoena berregiten munduan. Itxaropen sendatze, eta dizkietxe zantzuak izanik. Jainkoa guztidun betiko bizitzarako sortu gaituzu, Kristoren berpisturean. Hore izu gugan Pasko sakramentoaren frutuak eta izuri gure bihotzera janari salbagarri honen indarra. Odoitzau Eukaristia antzua eta eragunkorra, ez izateko erregua da. Eraldatzailea eta munkorra baino. Jaungoikoak gugan berpistuaren bitartez barrituz indartuz eta santifikatuz jarraitzen dagoela, sinistera gonbidatzen gaitu. Espiritualki Pasko mailan bizitzera deitzen gaitu. Agiriko frutuak emoten dauzan fede bategaz, eta proban eusten dauan barne sendotasun bategaz. Liturgian ospatzen dan Pasko mezaren amaiaren amaitzez dara gorazen duzku. Sakramentoaren indarragaz jarraitu eta hasi beharrezko bizitza da. Komunio-osteko otoitzau Pasko espiritualtasunaren laburpen argitsua da. Kristoren berpistuaren gan barrituak izan gara. Bere presentziak elikatuak eta bera bakarrik emon daikela. Sendotasunaren frutuak emotera bialduak. Eukaristia berritutik harago bizitzeko deia. Bizitza barriaren, itxaropen aktiboaren eta misioa osartaren historioa.